Kaixo, gaurkoan musukoak edo maskarillak egiten ikasiko dugu. Musuko hauek irekidura bat dute filtroa jarri ahal izateko. Nola ze materiala behar dugu? Behar dugun materiala izango da oial zati bat, nahi duzuen oiala, kotoia izan behar du, kotoizkoa, maindire zahar bat, nahi duzuena, baina kotoizkoa izan behar du. 35 bider 20koa egingo dugu, oiala, 2 goma 20 zentimetrokoak. Erregela edo metroa. Goraizeak, aria, txuria eta jostorratza. Eta orratz txikiak lotzeko. Bukatzeko arkatz bat edo boligrafo bat beharko dugu neurriak marrazteko. Oiala garbitu eta plantxatu ondoren neurtu egingo dugu. Mozteko 30 zentimetro, 30 zentimetro luzera eta 20 zentimetro zabalera. 30 bider 20. Behin neurriak markatuta, moztu egingo dugu. Hementxe dugu 30 bider 20ko oial puska. Behin oiala moztu dugula, tolestu egingo dugu. Erditikan, tolestu, ertzarekin, jarri, eta 4 zentimetro markatuko ditugu alde bakoitzean. 4 zentimetro alde batera, eta 4 bestera. Eta kateko ratzarekin josiko dugu. Ondoren, aria orratzean behin sartuta, josten hasiko gara. 4 zentimetroak josi artean. Alde batetikan, izkinetikan, bestera. Josteko titarea ere importantea da, orratzarekin minik ezartzeko. Bi aldeak josi ditugunean, 4 zentimetroko bi aldeak josi ditugunean, plantxa prestatuko dugu, lisagailua, eta erditikan goraxioko neurrian, bi aldeak irekita plantxatuko dugu. Hola, xe. Behin plantxatu dugularik, goma, ni arroxa aukeratu dut oraingo maskara hau egiteko, goma barrukaldean sartuta, orratzarekin helduko dugu. Alde batean, zein bestean. Gero, buelta emanterakoan, kanpoan geratuko dira biak. Beste aldetikan, berdin. Goma ertzean.
Eta orain berdin, beste aldearekin. Ikusten dezuenez, goma eutxi dugu izkinetan, eta orain ertzetikan zentimetro batera gutxi gora bera josiko dugu. Alde bat, zein beste aldea. Berriro titarea atari hartuko dugu, edo josteko makina baldin badaukazue, eta hemendik goiti bera josiko dugu. Ni oraingoan josteko makinarekin josiko dut. Puntua estua jarriko dut, txikia. Eta ikusten duzuen bezala, orratza kenduko dut, josten hasteko. Hasieran beti, aurrera eta atzera egin behar da, puntua itxasteko. Eta goma alde batera botako dugu ez itxasteko, ez josteko. Hemen kontuz ibili behar duzue aldeak irekita gera daitezen. Iristen ari denean, orratza kenduko dut. Eta bukaeran ere, errematea egingo dut. Bi aldeak josi ditugunean, irekiduratikan buelta emango diogu, eta berriro ere plantxatu beharko dugu. Baina ikusi, buelta materakoan izkinak ondo bultzatu eta forma hartzen hasi da. Badugu maskarilla, baina orain musukoa. Hemen irekidura, baina oraingoan berriro ere plantxa hartuta 3 zentimetro bateko tolesdurak egingo dizkiogu. Bat. Plantxa hartzerakoan kontuz. Heldu batekin egintzazue. 2. Eta 3. Hau da, musukoak hartuko duen forma. Eta orain, hemendikan josiko dugu. Izkinetik goitik, bera edo betik gora. Tolesdurak beraka dauden forman hobeto, bai? Goitik bera, tra-tra-tra eta tra-tra-tra. Nahi baduzue, orratza jarri diozue esaskatzeko, baina, bai, hobeto. Jartzen diozute orratza, tolesdurak mantentzeko. Eta orain berriro orratza, aria eta titarea hartuta josiko dugu. Josteko makinarekin egingo dut berriro ere, gogoratu, aurrera atzera, errematea, eskuz egiten badizute berri. Orratza kenduko diot. Errematatu egingo dut tolesturak dagoen tokia. Aurren atzera.
Berriro, arrematea. Eta listo. Egina dugu gure musukoa. Orain arremateak txukunduko ditugu. Bueno, eta erremateak egin ditugu, eta ikusten dezuenez, hementxe, egina dago gure musukoa. Orain, filtroa jarri diogu. Filtroa da TNT edo polipropilenoa, tejido no tejido edo polipropilenoa. Jartzen diogu hemen lixatua, eta hau kirurgikoen antzeko pareko seguridadea dauka. Agur! Eta hementxe bukatzen da gure musukoak egiteko tutorialetza txiki hau. Agur, eskerrik asko, espero dut gustatu izana. Agur!